Nafarroko gobernuak 3 erabaki hartu ditu Nafarroko herrilanak eta telekomunikazioak, Vodafone Espainia eta Kable Europa enpresek aurkeztutako lurraldeko azpiegitura planak jende aurrean jartzeko eta aldi berean aipatu planek ukitzen dituzten udalei audientzia emateko. Lurreko telebista digitala edo TDT seinalea banatzeko espedienteak hilabeteko epean interesatuen esku daude Etxebizitza eta Lurralde Antolaketa Departamentuko bulegoan. Eta aipatu epean nahi adina alegazio aurkezten aldira. Obnatel enpresa publikoa Nafarroako gobernuaren telekomunikazio zentroak kudeatzez arduratzen da. Landa eremuetan telebista analogikoaren eta digitalaren zerbitzuak eskaintzen ditu bertzeak bertze. Lurreko telebista digitalaren seinalea edatzeko, errepikagailuaren eta erabiltzailearen arteko distantzia txikiagoa izatea eskatzen du. Tresnen potentzia ere txikiagoa delako. Horregatik zentru berriak eraiki behar dira. Neurri handi batean, landa eremuetan banda zabala ezartzeko zabaltzen ari den sarearekin bat eginen dutenak. Obnatelek Nafarroan aurkeztu duen azpiegitura planaren arabera, 88 estazio izanen dira. Hoietatik 74 eginak daude dagoeneko, eta bertze 24 berriak izanen dira. Txipitxapak hartzen duen eskualdean ukituko dituen herriak, Arano, Arantza, Baztan, Bera, Doneztebe, Etxalar, Goizueta, Leitza, Lesaka, Saldias, Urdazubi, Zubieta eta Zugarramurdi dira. Vodafonek eta Kable Europak eskatutako estazioetatik bakar bat ere ez dago eskualdean. Lurreko telebista digitalaren aferarekin segituz, Nafarroa bai koalizioak Leitzako TDT zerbitzuari buruzko galdera egin du Nafarroko parlamentuan. Hain zuzen parlamentaria eta Leitzan Eusko Alkartasuneko zinegotzia den Aitor Etxarrik aipatu duenez, Leitzako erasote eta erreka auzoetan seinale hartzeko arazoak daude, eta gaur egun ezin da ikusi. Inguru hauetan, TDTA ez ikusteren arrazoiak zein diren galdetu dio Etxarrik Nafarroko gobernuari. Baita beste zonalde batzuei ere eragiten dien arazoa moldatzeko zerbait egitea aurrikusia duten ere.